Kaixo! Ba, nahi ez gazen antxute, hainbeste denpora etxen sartu teota. Baina, bueno, nahi ero ez, hausito gazku, azik egoriei aurre mikota. Bueno, honek egoerik beran alde positibo bebauke. Hau da, norberan buruz hautzeko aukera ezin hobi xalike. Batzuk familixiaz, beste batzuk launakin, beste batzuk bakarrik. Baina, bueno, danok norberan buruaz. Honeaz lotuten nahi otezan, normalin, norberan buruai ez dutzauela emoten hainbesteko garrantzirik. Ba, ez dakauelako astirik, ero beste arrazoi batzuk atxik. Orduan, jakingen norberan buru ez dautzi eta zaintzi, ezinbeste gurela bestekin harremanak sortzeko, ba, guazen hausia helburu betetea. Baina, bueno, honeaz ez du nahi izan, inguruguk alde batean labir duzenik. Halako egoeretan, bestin babesa eta ingarra zenbat eskertzen duen, dano daki hau eta. Orduan bauxe, esan dako zainu zeuen buru eta inguruko pebai. Ale, animo! Bizi duen egoeran, ba, geure bizitzako erritmu aldatu bihar aukirou, geure egun erokotasunetik atagatxue, derrigorrez, askatasunik ez dakau, preso sentiuten gaz, bilur batzu pebadakauz, ze ez daki hau noragu zen, noxarte ongoa zen, zelan amatxukora nau, baina, lainke geure buru bilurrez gainez eoten, ansiedadea joten, edota ingenkena da esan dozkune bale. Oso arriskua handi baten bizigaz, baina eukiko ziurtasun bat lehengo geure buruaz itzaiatuko gaukitzen, esan dozkune horre honarren, ba, pentsamentu positibuk atako geure barrutik. Pentsamentu positibutan, eolike, esan dozkune ondogaz etxen, zaintzen gaz geure buru, geure alde emozionala be aldanik eta orekatuen egoten saiatzen gaz, etxekukin eukitzen duen gatazkak eta eztabaidetan be relativizaten gabiz, bizkat praktika onak zeintzuk izango litzakezen, ez da, naz esaten. Ba, geure barrun be, takauen indarguneen bat, bilatu, ez gendu pentsaten, hasi gendun zeo zer, ba, ontsiak atokazinoia maitzeko, edota geure bizitxe buruz buelta bat emo geinke, ze derrigor geldiera txik, aukera bat emozku. Eta gauza positibo asko eta geinke, amendik familixetan zeme alabakin dakauen bizimodu, beste erabatea ikusteko aukeri bebakau. Igual ezigentzi xamaili hortxe aldatu geinke, empatixa bizkateaz ikusi genke bestin arazuk. Ikusten dugu, biruze, ez dala, izan razisti bez, eta klasisti bez, eta danea joda bela, eta danea dala joten. Eta orduan horrek emotezku be mundun eta bizkat modu globalin pentsateko aukera bat be bai. Zergaz gu mundu honetan, baixo bez, ondartan tatxu bat. Baina gero horire globalin, baina modu bakar norbera ibeatute, norbera da dakauen altxorrek handixena. Hortxe barrun dakauena injartu, pentsamento positibukin gaine, oza, hobetzen egunetik egunea, eta ulertzen hau etxen gazenak injarra emongora bela. Taldelana, ikaslia ion ezaleik, ba, taldelanak ze garantzi dauken, onarte igual, ba, bizkat garantzi gesi izgako emon, gero eta gesaua, eta hortxe dala etorkizune talde lanin. Alkarreaz, biharra etxi. Dakauen kualidade ezberdinak bat etxi. Baten lanak bestingan daukan eragine, eta arrakasta danon artin lortzi errezaua dalako. Hemen txekasun, hemen gazi zolata, etxin, baina talde lan handi handi segaz etxen. Eta nik usten dut, zoriontzek urela, alkarrei zelako injarra emoten gakon. Bakotxe igual zentu leke flojua, baina gero taldi ordala jakitsik. Gure nausixak, zarregoitzetan da zen nausixak, jakitsi hor bada jente bat geuaz pentsaten. Hor bada jente bat geuri laguntzi emongozkune. Horrekin jarra emongotze aurre aurteteko be. Euran familixak laste ikusiko txuez, geure gurasuk laste ikusikoz, eta kontaktu neonarren, ba, ase, arduriak hau ez da, baina gauzak ondo etxen gaz, eta nik usten dut animo asko bisaltzeko momentu dizela.